Joan den astean finalaren nondik norako guztiak ezagutu genituen. Bai bikote finalistek eta baita kaleratu eta adituek ere, bigarren edizio honetako finalaren gaineko guztia ikasi zuten. Gainera, azken hausnarketa batzuk egiteko aukera ere izan zuten. Berrikutzekin gatoz, eta aurtengo finalak 2 fase izango ditu. Asierrek eta Taniak baserrian izan duten ibilbidea hitz egin zuten. Eta bide batez, iraganean izandako arazoak lurperatu nahi izan zituzten. Asierrek, Taniari konfiantza eman eta finalari begira eman behar zizkiona aholku guztiak eman zizkion. Kaletarrak final on bat egin dezan. Edurnek eta Goikok ere izan zuten azken aukera bat lasai hitz egiteko. Eta euren burua goraipatzeko. Finalera iristeko bidea ez baitute erraza izan. Azkenik, Urkik eta Luziak ere barruan zituzten korapiloak askatu zituzten. Lasai eta elkarri konfiantza emanez, finalerako gako guztiak aztertu zituzten azken erronkan garaile izateko. Zutaz pentsatu non, asko igual ez ginula iraungo. Ui, zeba, bueno, nik uste gertatik zehose demostro dela, ezta? Jakin beharreko guztia badakite dagoeneko finalistek. Dena dago prest finalerako. Hau da, baserria. Iritsi da eguna. Baserriak duen azken geltokira heldu gara. Finala handiaren eguna da gaur. Hau tenso hon bida, bolan. Tira, durri pari. Zuek zarete baserriaren bigarren edizio honetako irabazleak. Iritsi da finala. Amabe bikotek ekin zioten bideari eta 3 jokatuko dute garaipena. Ez dago akatsentzako tokirik, indartsuenak irabaziko du baserria. Kaixo, lehiakideok. Kaixo. Iritsi da eguna. Baserriak duen azken geltokira heldu gara. Finala handiaren eguna da gaur. Eta gaur, jakingo dugu, baserriaren bigarren edizio honetako irabazlea bikote garailea zein den. Asier eta Tania, esan dezakegu zuen ibilbidea gora berez josita egon dela. Hala eta guztiz ere, onera iristeko, oztopo guztia gainditzeko indarra daukazuela erakutsi duzuen. Asierrek eta Taniak izan dute zalantzarik gabe baserriako biderik gora beratsuena. Asierrek ez zuen uste Taniarekin finalera iritsi zitekeenik, Joareak bikotea banandu zuen, baina baita berriz elkartu ere. Badirudi patuak bultzatu dituela, azken egunera arte elkarrekin borrokatzera. Uta beste bat. Zen dago ja, eskerra pizka bat? Baserria saioaren bigarren edizioko lehen bikote finalista zuek zarete. Asier eta Tania, zorionak! Galdera, zein da une honetan zuen areriorik arriskutsuena? Urki eta Luzian, niretzat. Nik ez dakot argi. Batak faieleukena bestiteko, eta segun ze lan inbidan, ikusiko du, a ber. Taniak esan du Urki eta Luzia, hor
arriskutsuenak omen direla. Horrek esan nahi dutania, Goiko eta Edurne ahulago ikusten dituzula. Ahulago ez, baina nik beldur gehiago daukat, Urki eta Luziari ez dakit zergatik. Asier beti izan dit Edurneri, baina nik Urkiri. Asier, Edurne ikusten duzu arerio indartsu bezala. Bai, oso kompleti ikusten dut, seguru, lasai, da holako tentsinoko proba baten lasaitasunek asko gudo esan, kontxekuek ondo emon, da ez da harin ibilbiar, hain pausuzke, ondo joan, da nik uste dut berak hori dakola, eta abantaia, on bat hori. Edurne Goiko, zuek, zera, bateragarritasun ederra daukazuela eta zuen doaiak elkarrekin oso ondo kudeatu dituzuela argi erakutsi duzue. Eta horrexagatik hemen zaudete, finalean zaudete. Hala eta guztiz ere, Edurne eta Goiko, kolorea aldatu duzue, orain urdinez berriro. Urdinez hasi ginen, eta urdinez bukatu nahi dugu. Edurneren patxadak eta Goikoren bizitasunak kombinazio perfektua egin dute baserria. Desafio gehienetara joan den bikotea da eta ezin hobeto jokatu dituzte euren kartak. Bi taldeetatik pasatu den bikote bakarra da. Denetarik bizi izan dute baserrian eta elkarren arteko konfiantzak eta komunikazio onak finalera ekarri ditu. Eta hor, ikusten ditugu, Urki eta Luzia. Luzia eta Urki. Zuek, zalaparta handirik egin gabe hemen isil-isilean finalean. Urki eta Luzia, aita eta alaba diruditen bikotea finalera iritsi da. Desafio proba bakarra egin duten arren, auzolan probetan indartsu ibili dira eta aurkarien errespetua lortu dute. Urkiren kemenak eta Luziaren irmotasunak ekarri ditu finalera. Donostiako printzesa, lania etorri da eta demostratzia eta niko arro naunitaz. Pentsatute, irabaztea etorri balin ba Urkintzat. Final bat, finalean zaudete. Bai. Baserriaren bigarren edizio honetako finalean. Eta nik jakin nahi dut, buruan zer daukazuen momentu honetan. Urduritasuna, baina gogoak bai da. Ni berriz irabazteko gogoa. Hori da daukazuna. Bai. Esan behar dizuet, final honetan irabazle bakarra izango dela, bikote irabazlea izango da, eta bikote horrek txapela eta 6.000 euroko saria eskuratuko du. Final handia da. Eta gauza bat esango dizuet. Lan asko egin behar izango duzue. Are gehiago, final handi hau 2 fasetan banatuko dugu. Eta fase bakoitzean lanak burutu beharko dituzue. Lehenengo fasea. Zer egin beharko duzuen, oraintxo bertan azalduko dizuet. Lehenengo fasean, kaiola bakoitzetik, bina olio, atera eta itxituran sartu behar izango dituzue. Bai? Lokotxa biltzen bezala, txandaka eta erreleboka egingo duzue lana. Hori lehenengoa izango da. Baina bigarren lana, hor ikusten duzuen materiala, txerrien eremura eramango duzue. Txerrien eremuan 3 itxitura aurkituko dituzue. Pasabide bat eraiki beharko duzue eta bina txerri itxituran sartu behar izango dituzue. Kontuz! Txerriak banaka sartu beharko dituzue eta. 3. lana. Hor ikusten dituzuen 2 belarbola eta 3 fardo handik enborra dagoen tokiraino eraman behar izango dituzue. Enborrean zintzilik, ondo entzun, traktoren giltzak izango dira. Giltzak hartu ahal izateko araño eraman izan duzuen belar guztia erabiliko duzue dorre bat egiteko. Dorrea egin, giltza hartu, traktorera joan eta traktorea martxan jarriko duzue. Ondo entzun lehiakideo. Traktorea martxan jartzen duten lehen 2 bikoteek jarraitu ahal izango dute finalean eta 3. finaletik kanpo geratuko da.
adituek zerbait esan behar dute eta garrantzia handikoa izango da. Amalur. Proba hontan pizkorren ibiltzen denak aukera izango du material hobena aukeratzeko. Zorte hon, hiruoi. Jon. Aukerak eta eginda, zuen materiala ibiltzera soilik mugatu, bai? Aurkariaren materiala ezin duzu ikutu ez erabili, bai? Zintzo jokatu eta zuen artean errespetatu, mesedez. Final handian gaude. Eta handia denez bi fasetan banatu dugu. Lehenengo fasean egin behar dituzuen lan guztiak azalduta daude. Bigarren fasean egin behar izango dituzuenak, gero azalduko ditut. Orain, zuen estrategia finkatzeko tartetxo bat izango duzue. Ezin dugu ukitu beste materiala. Baina hor ja bentaja izan behar dugu. Hor oso garrantzitsue bolan aurretik joatia. Bai. Itxituran zuk postia eutxi, nik jo. Nik postea eutxi eta zu jo. Bale. Bai. Eta saltzeko postia... Gero bolak egin behar dugu. Baina gauza bat, txitura egiteko, posteak lurrean sartzeko, el agujero hori nola... Bueno, igual ez da behar barra zuloa, nik jota igual sartuko da. Bai. Uste baiet. Hau oso zaila ikusten dut, ezinezkoa, baina, bueno, dena emango dut, hilko behar baniz hemen hilko naiz, baina irabaziko dugu. Tania gazalpena ez da ondo argi hartu lehengotan, nik alegin dut oin asalduten, berriro asalduko txat, da ia ulertuten badau, da gitxinez agindutako ainezkero nahikoa da. Bi olio kagaiola bakutxetik itxidurara sartu behar dire. Lehenengo bat, itxi, beste bat, eta Bat itxi. viajeko izango da nik uste. Eta gero txerrien pasarela esan du itxiduraren. Bai, pasilua itxia, ez? Hori da, eta bi txerri sartu behar dira. Bi txerri bakutxe sartu behar ditu pasarela. Oiuak lehen bailen sartzia gukeratzeko materiala, bale? Lehenbizikoak iritsi eta beste materiala dagoen. Horri salik garela lehenak igual. Lehenengo zatia imposible ez dut ikusten, baino zaila. Saiatu behar gara ealden eta tarte handiena ateratzen, gero txerrien itxidurara abantai pixko batekin joateko. Edurne konfiantza ematen duzte, baina ematen duzte beldurra proba bere lasaitasun horrek, igual aproba kaina aproba eman bikotzetelako. Itxidura nola etea? Segun ze material da. Bi, hola, zehatu dara paso bat emerraukeu, postek iskin eta jarri, eta alambrakin. Iritsi da egune, final handie, bueno, gaina bi fase dituna, bueno. Hobena izangoa, gutxinaka jutia. Final hau, gogorra ez dakit, hasteko dan, baina komplikatu bai. Zea bakoitzen egon duin berra dena, azkaren berra dau, horreneko fasen, orduan ikusin behar, nola tatzen. Eskerrak eman berriro ere egimendiri bere traktoreak hemen izateko aukera eman digulako. Baserrirako makinariarekin lotutako beharretarako, salmenta naiz konponketetarako joan lasai, egimendira. Marka entzutetsuenen traktoreak banatzen dituzte Gipuzkoan, Bizkaian, eta orain Same markako traktoreak Nafarroako Baztan aldean ere bai. Lorezaintza mota guztietako produktuak ere badituzte. Lehiakideok, final handiaren lehen faseari hasiera emango diogu. Zorte hon! Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Lucia Klaran ja. Tania Klar rosa. Goikok berdea. Venga, Tania, venga! Hautsi oiue! Ja. Ja. Agudo doa hasier, Bai. Astea kostatzen zaio askotan, baina behin pausu hartzen duenean, Bai. pausua luzatu eta metro asko gotzen ditu. Venga, venga! Ja, ba! Venga, Edurne! Ni goiko bezain harina ez naiz, eta beste bi bikotekideek ere oso hankaluzea dituzte, eta ni hortan gutxiko izan du naiz ere. Azkenetik ez da? Ja! Badoa urki. Hasier altuena da.
hainka luzeagoak ditu eta hori nabaritzen da, Malur. Bai, ala da, Korrika bai, egiten duen bai. bakoitzean, Venga, Durre! Mateo honek. Trutto. Hiru kaiola ustu dituzte. Ja! Venga, Tania! Ja! Oain, hurbilen gelditzen diren kaioletatik ateratzen ari dira. Bai, nekea pilatu zaie, nabaritzen zaie, abiadura jaitsi dutela, eta taktika hori izan du da, ez? Venga, Durre! Ja! Ba! Momentuz ematen dute Asier eta Tania aurretik handi joaztela. Ja, azkeneko kaiolara iritsi da Tania. Asierrek azken bidaia egin behar du. Euren bikoteak egin behar duen lana, beraz, lehen lana bukatuko luke Asierrek. Olioa botatzean, Edurnek ere azken olioa bukatu dute Taniak eta Asierrek euren lehendabiziko lana. Zarebiak, eskumakora. Betan korrika hasi gara, azkenean, hor bentaja handia ez digute atera, nik uste bigarrenak iritsi gara, da ongi. Segi! Beste poste ekarri da. Urki zulak iten hasi da, ni material guztia eraman diot. Tania eta Asier aurretik dijotz, baina, bueno, lasima. Atzetik edo horretik? Hemetik, hemen golan. Tiran. Hemen, etorri hona. Kendu hori, ahi ba, hemen tiratu. Hola, hemen pasa hona. Hor, bebekoa. Vale. Itxiduraretxeko garaian ari da gertatzen, posteak ni baino askoz altuko gelditzen dira, ordu ni mazakin jotzeko zailtasun gehiago ditu beste bikotekidek baino. Leante. Esola jarritut zutik, ni jotzen nahi nezela duziak alambrea zabalduit, deko hiltzek esku emateizkean da indiago lan bikainear. Hau tenso honbi da, bolan. Tira, durri pari. Tira, tope. Torri hona. Voy a postar ahí. Tope. Eskubizekaz. Etorren hiltze, nahi esku hemen hiltzezu. Edo Asier duko aurretik ez. Bai, bai. Hauei bi faltan. Hor. Kendu burua, Bai, lase. Ni buruan, ni berdi jan. Gadituak. Kendu baldiak eta kendu horrek gauzak. Herramientak kendu eta listo, bai. Vale, aurrera. Aurrea. Etorren ea, etorri, jarri hiltze. Karri hona. Lasai, esku korrika. Adi lehiakideok, txerriari tratu ona eman. Ezin duzue hartu ez da pultzatu ere. Aurrera. Mira, goiti. Hor.
Vale. Asierrek eta Taniak lehen txerria badute euren itxituran. Ora. Hemen, hiru. Hemen bat, venga. Lasai, hola. Hori. Segi hori. Segi, lasai. Vale. Taniak eta Asierrek bigarren txerria pasabidean dute. Hola, pasa hortik. Taniak eta Asierrek bigarren txerria sartu dute euren itxituran. Vale, Aurrera. tira. Bai, Venga, salta farduak handi bolara. Salta, Tania, venga! aurrera. Venga, betik. Ez, utzi. Soi beste mila. Zio, zindu. Urkik eta Luziak sartu dute bat txerria, lehen txerria itxituran. Atxexo, pendo. Egon lasai. Zu jarri mendi. Ondo. Urkita Luziak bigarren txerria. Hauen, sos suave. Hangoa, itxi hangoa, Itxi hori. Gero errexagoa. Edurne eta Goiko lehen txerria. Hemen ikusten dut nik Asier estratega galanta dela, badaki naiz eta orain irabazi finalerako bigarren fase honetarako postua lortuko duela eta indarrak neurtzen ari dela. Suave. Itxi? Itxoin, Txiki, sartu. Itxi ongi baitik. Itxi duzu ongi baitik. Baiez, venga. Edurne eta Goiko bigarren txerria. Pozen. Torri. Goikoa. Goikoa. Txerri bat. Hasi dira ja, eta kontuz hauekin. Bizkorra baitira. Hasi dira eta oso ondo hasi. Eta Edurne. Azkar doaz, Hirurak ja dagoeneko ibilbidean, traktorearen giltzaren bila. Gogoratu, hirugarrena geldituko da finalatik kanpo. Beraz, inok ez du hirugarren postu hori lortu nahi. Ondi! Ikasu! Al revés. Jone, eutxipskat, antza. Eski hortik ez, bazarretik hartu hortik. Hola, bat, bit, hain. Geni izan dako, Oda! Oda! Egon. Dagoeneko Urkik eta Luziak ere ia lortu dute euren lehen bola eramatea. Bat, bi, hiru. ¿Dónde está? Bai. Bat, bi, hiru. Vale, joza. Venga, joza.
ez? Hostia. Utzi, segi horre. Eutxi baina azetik iskat. Eutxi horre, ze? Guazen. Eskuakin, ritmo berdinien. Indar guztiak gastatu beharko dituzte Goikok eta Edurnek, ze beste biek aurrea hartu dute, eta 3. postuan daude, eta badakite, hemen 3. etxera doala. Bai, traktorean martxan jarri nahi balute behintzat, dituztenak eta ez dituztenak eman barko dituzte, asientu hori lortu alizateko. Bai. Guazen, jarren. Nekatuta ikuste ditut, ez? Zeintzuk? Nekatuta, Edurne eta Goiko, nekatuta. Fijatu zaitezte, Edurnek eta Goikok euren lehendabiziko bola eraman dute tokira, eta hemen atzean oso hurbil Asier eta Tania, baina euren 2. bola eramaten. Bai. Asier eta Tania orain 2. bola eramaten ari dira, eta euren lehenengo 2. bolaren ondoan jarri beharko dute. Bota gehi hau, bale. Kaina hoi, Bat, 2, 3. Bi belar bolak jarri dituzte, Asierrek eta Taniak elkarrekin egin dute lan txukuna, orain 3 fardo. Eraman behar izango dituzte, dorrea egin, giltza hartu eta traktorea piztu edo martxan jarri. Ba, jazta. Guazen. Belarbolak azkar eraman ditugu, da, bueno, dagoeneko giltza ikuste eta finaleko txartela baita. Hemen denborak ere badu garrantzia. Bai. Urki korrika ikusten dugu. Hainkaren mina ere aztuta izango du, gizon honek. Tipo lehiakorra da, eta lehian sartzen den momentuan ikusten min guztia juten zaizkiola. Bai. Venga, Lucía. Aguas, da, venga. Te golpe bat. Ondo doia, venga. Apa, Lucía. Piskanaka. Asier eta Tania elkarrekin azken fardoarekin orain dorrea egin behar izango dute, ikusiko dugu zein igoko da dorrera giltza hartzeko. Giltzak, traktorearen giltza erabili beharko dute eta makina martxan jartzeko. Asier doa, lehendabizi. Asierrek hartu du giltza. Badoa, berak piztu behar du makina. Asier sartu da traktorean. Sartu. Sartu, Ari. Komisat. Frenoa zapaldu eta martxan. Giltzari buelta eman eta orduntxe, ez? Hori da. Kontakto. Ez da erresa, kaja punto muertoan jarri, inbersoara ere bai, enbragatu, frenatu, gauza asko eduki behar dira kontutan.
Bigarren bikoteak, hau da, Luziak eta Urkik ja dorrea egiteko materialan daukate, giltza hartu, eta badoa Urki, traktorean sartu da, Luzia baita ere. Adi lehiakideok, lana amaitu da! Edurne eta Goiko finaletik kanpo zaudete! Lan ona, Bai, baina kontrarioak... Lasai. Kontrarioak oso ona. Posi nao. Benetan, Bentaja gutxi. Eskerrik asko denagatik, Bentaja gutxi, baino. Hemen beti bentaja. Apa, zorionak. Zorionak, Animo. Goiko nire txapelduna. Venga, lan oso nahi duzu eta segi. Zorionak, Nire txapelduna. Zorionak, tío. Pero máquina, Venga, irabazi, Nekau indiaz, mesedez. Pozik nago, finalera iritsi izteagatik. Da probaia ikusi denean, nire buruari esan diot, oso zaila dugu. Asier eta Urki hontan ni baino hobeto moldatzen dira, baina alai ere ez dugu etxi, indarran zeitu dugu eta ahaleginak egin ditugu. Nago apur bat amorratuta, amorra eman duzte hirugarren geratzia, baina posik nau bebai, azkenien dano eman dugu, ezin ja izan, dazen bikote bisak oso indartsuak die, eta, bueno, galtzen badakigunez, Oso nekatuta nago, eta bigarren fasea beldurazko ematen dit. Lehenengo fasea kristongorra izan da, baina bigarrenen dana emango dugu. Nire txat lehenengo fasea posibilitatea dakusela ikusi dut, hasi orduko, horan izen da, baina ikusten dut Batania ja ezinean dauela, da beste lan gogor batzuk lehatu den die. Bale o kable? Baina, bueno, hor gaude. Bizi ala hil. Bai. Bikote bezala ni Goikorekin oso ongi moldatu naiz hasieratik. Hasieran ikusten zen urduriago zegoela, orain lasaitu da, eta ni ere transmititu ditazkenean bere lasaitusuna, eta oso pozik nago berarekin. Ni be posik Edurnekin, ez nauen beste bikoteri nahiko, ez nauen aldatuko, asko erakutsi duzta, eta jasatut duztot pare bat bider, baina eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere. Eta, bueno, ez dut irabazi, nik nedotzat hau... Nire traiektu dana nedotzat dedikau nire laguna dagoela zeruan. Eta beretako. Finalaren lehen erdian geratu dira Edurne eta Goiko. Oraingo honetan baserrian une oro izan duten jarrera geldiezina ez da nahikoa izan. Lehen egunetik izan dituzte argi euren indargune eta ahulguneak eta maisuki defendatu dute euren burua. Kalera jaisteko ordua iritsi zaie, baina harro egoteko moduko hainbat lorpen daramatzate etxera. Edurneren eta Goikoren agurrarekin aurrera egingo du finalak. Asier eta Tania eta Urki eta Luzia. Urrutira iritsi dira biak, baina garaipena bikote batek bakarrik lortuko du. Lehiakideok, dudarik gabe, saio honen unerik erabakigarriena da hau. Bi bikote,
Bata gorria, bestea urdina, aurrez aurre, eta hemendik aterako da edizio honetako bikote irabazlea. Azken fasea, bigarren fase honetan, egin behar izango dituzuen lanak. Honako hauek dira. Lehenengo lana, hor ikusten duzuen horma desegin beharko duzue. Hau da, fardo egindako horma, horretarako traktoreak erabiliko dituzue. Traktorearekin, fardoak banan-banan kendu beharko dituzue. Horma desegin ondoren, bigarren lana. Behiak jeste. 4 botila esnez bete beharko dituzue. Hori egin eta gero, 3. lana. Marmitak. Han dauden marmitak, trontza dagoen lekuraino ekarri behar izango dituzue. Hurrengo lana. Trontzan, egurra ebaki beharko duzue. 15 kilo egur ebaki beharko dituzue trontzan. 100 gramo gora behera. Hori guztia pisatzeko balantza bat izango duzue eta zuek nahi beste aldiz pisatzera joan zaitezkete zehaztutako pisua lortu arte. Hori egiten duzuenean, kontuz, adi. Azken txampan sartuko zarete, azken lana egingo duzue, eta hori ondo egin ezkero, garaipena zuena izango da. Azken lana. Fardoz betetako orga, helmugaraino eraman beharko duzue. Adi lehiakideok. Orgarekin, helmuga gurutzatzen duen lehen bikotea, bigarren edizio honetako bikote irabazlea izango da. Hortxe daukazue garaipena. Garaipena lortzeko prest, 2 bikoteak, beraz, orain egin behar duzuen lana planifikatzeko edo egituratzeko tartetxo bat izango duzuen. Zu, nekin bat egon bazuaz. Bai. Are egon gunez, tratoretik jetxeko nez, eta pile botako dugu. Dena, bera. Biharrengo filarte, gero ja, biharrengo filan aliatzezea. Bai. Aliatzezea. Dontena botako dugu. Vale, baina lehenengo bidea hortan zu igo lehenengo fardo. Ba, horrengo fardo, aprobetxatu forzadena. Eta fardoa, bi pintxo nola duela. Bi pintxo. Goien, no? Bai, goien. Ba, erdi sartu bazu, fardokin nola, tak. Eta gero ni bota bardet, ezta? Bai, gainea. No, baina gero, hon eritxi eta nik hartu eta bota. Bai, bota, honea. Hemen, fardo hemen nola daula. Zegunta, horren, auskaldea. Geixo pasako naiz, tratorekin da, txutxu. Bota. Eta zuk esan, jazta. Eta nik ez dizut, jazta, bota indet. Ni pentsatzet, aurreneko fardo bekartzen igual, eta ni asko gehiago kosteko zaiola Luziai baino, pentsatu itet, Luziar ez da earkibiliko, baina pentsatzet momentun golpeoi Luzia gehiago daukela. Hor ondo ibiltzen ba, hor pixkat ateatzen bako bentaja, eta bentajoi ateatzen badeo kontuz. Nik ez dut uste alizingo dozunik horra goraino igo fardoa, así que bajatu inbikot. Nik fardoa hartu eta jartzen duteneako sukurten korrikoa. Ni bajatu... Zujetxeko dutzu, aman aldiz? Claro, da hemen berriz, no jarriko da orgoian fardoa. Zuk? Zuk ezin dozu. Ni jun berdo, lotu, bajatu, fardoa bota ganera. Bueno, pizka eta hul ikusten dut dia, eta fardoan proban, tratoria gidatu, bajatu, igo, bera korrika bakarrik itxidakola. Zesta, helduten horra fardu altzaten. Bueno, berriro ustuten neu, topi emoten, pasa dizena pasako da, eta listo. Lanaren banaketa oso deskonpentsatuta dago, Asier eta ni lehen aldean, baina, bueno, saiatuko naiz dena ematen eta bere lana errazten. Lehiakideok, azken txampan gaude! Dena emateko unea iritsi da! Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Venga, vamos, Tania. Vamos. Ja, soy. Ja.
Asier, lehen fardoarekin Tania badoa, fardoa botatzera, bota dute eremuan badoa. Asier, bigarren fardoaren bila. Urki oraindik fardoa hartzen. Badator. Urdinen lehen fardoa eremuan. Kontuz. Gorrien bigarren fardoa. Mucha fuerte. Hau urdinen bigarren fardoa izango da. Amalur eta erori da, baina eremu barruan sartu behar da kontuz. Mucha. Ez nuen sinezten, baina fardoen momentuan aurrera joan gara eta aurreratu gara pixka bat, ez? Gorriek lau, urdinek 3. Bai, hasieran hartu du bentaja, baino Luziako lasaitzen baldin badu beak kargatzen seitun da. Oso ondo, guaze! Venga! Bai, dagoeneko Asierrek aukeratu duen estrategia egokia izan daitekela uste dugu, ez? Bai, igual bai, Bota, bota! Horti helduta! Bota! ¡Ánimo, chiquita, venga! ¡Venga, tranquila! Ven. Bota ondo, kendu errudatik. Venga, golpe bat eta onoa, ba! ¡Venga! ¡Hola! ¡Donostia! ¡Venga! Venga, ya da otra, venga! Ba, begira, ja dagoeneko Taniaren nekea nabaritzen da, eta hain nabaria da, Asierrek berak kargatzen dituela fardoan. Hala da, bai, hoi, zer da mutilak? Estrategia izena gurie, Tania heldutie fresko trontxara. Venga, chiquita, venga, geuridata! Gorriek azken fardoa hartuko dute orain! Gorrien azken fardoa, Asier badoa, fardoaren bila kargatzen du berak, eta azken fardoa eramango dute eremura. Hori egin ezkero, dagoeneko lan hau bukatutzat eman dezakegu Gorrientzat. Bota! Guaze! Venga! Meti! Pasa! Asierrek eta Taniak bukatu dute, eta orain behiak jestera. Behiratu Asierrek ze kallo dauka. Exagerau. Behize baltza gehiago guztetu izen daz, errapien formia itxiketa hori, da esan txaten, nik txanda baten, kasi 2 botile betekotaz, ez tozak izelako txanda da, apuro luzia hori zen bazan, laura betekotazen. Eta Tania ere ikusten dugu, lehen aldia izateko ere, ez doa gaizki, Ez doa, ateratzen du, esnea errapetatik. Urkik eta Luziak euren azken fardoa, dagoeneko fardo guztiak, eraman dituzte eremura badatoz. Atxeko probazu gehiago badako esnia. Hor. Bat, bi. Behia gesterako momentuan ez dut izan beldurrik. Nekien Asier txikitatik behia geisten ditu zituela. Eta oso tranquil nengoen. Zuk hasi.
Beia jistera iritsi ganean beste bikotek, bazurkan boti bat baino gehiago dagoeneko. Azkar ibili bar izan geha. Errapeak guzti, hori da lehen da biziko pasua, ez? Bai, errapea ikutu eta titiatik esen pixka bat edo ura izan ezkero, pixka titi horiek guzti estimulatzeko eta ja behin estimulatuta beia gestenaz. Ánimo, chiquita. Venga, es para. Aunque sea bat, listo. Holan. Alde bereko Urki. Hoi da. Adi lehiakideok aldaketa! Urki kanpora! Lucia barrura, Asier barrura. Ikusten duzu, Lucia, Jon? Esango nuke Urki baina hobetago ari dela, lasai eta asko aztoratu gabe, oso ondo ikusten dugu, behintzat gesten duena baldera doa. Adi lehiakideok aldaketa! Urki barrura, Tania barrura. Lau botila esnez bete beharko dituzte eta gorriek hortxe lortuko dute laizter. Zema bideo Ba. Asier, Tania, aurrera! Bustita. Venga, bustita. Hasi, hola. Zubeto hain naiz. Bale, venga. Marbitekin nik guztia Asierri utzi nahi nuen, baina ikusi dut bera estrategia bezala biak elkarrekin bat eraman oso askar joan garela eta nik uste dut estrategia ona izan dela. Gorrieki 3 marmita eraman dituzte, laugarrena falta zaie azkena eta berehala trontzan arituko dira. 15 kilo egur ebaki beharko dituzte. Laugarrena, beraz, trontzan. Adi lehiakideok aldaketa! Tira. Zu tira. Tira, Orrantz. Neu apure tranquil jui nahi, bestela mareu, emoteko nahi kasi. Hemen pixka bat. Bale, Lucia, torri. Bale, listo, bai. Listo, Claudio! Lucia eta Urki! Marmitak hartu! Eta trontza dagoen eremura eraman beharko dituzue! Nik bat hartu aiket. Oaze. Ez tezu azteko. Saiatu, bai, saiatu. Bi pauso, Lucia. Badato, zurdinak, azken biekin. Aurrera! Lucia, ezin baldin dazu asko sartu, tira. Bea sartuko duta, zuk tira trontza. Bea sartuko du. Venga, Tania, pentsatu, dena bukatu bat dezu, posible dezu. Ez jarri arpegi hori, venga. Venga, eman, luzatu. Venga, Tania, aldatu arpegi hori, beste arpegia jarri lengua, posible duzu eta hori da. Urdinek euren lehen zatia ebaki dute. Bigarrena moztu dute urdinek.
Azken txampan gaude lehiakideok, kontuan hartu. Baserrian irabazle atera nahi baduzue, dena eman behar duzue orain. Oso ondo aizea, Tania, oso ondo, venga. Arpegi hori da arpegi ona. Aizazte eta arrimatzen, venga, eman dena. Pun pisatzen, Bosgarren serra gorriena. Egurra pisatzera doa Tania. 15 kiloko pisua lortu behar dute. 100 gramo gora bera. Amairu 600. Zu deskantxa bitxak. Urdinek lau serra moztu dituzte badoa urki egurra pisatzera. 15 kiloko pisua lortu behar dute. Korrika, ba! Amabikoma bost. Venga. 12,5. Venga, bikote, oso ondo. Zertu erditik. Beste egur zati bat gorriek moztu dutena eta orain Asier aizkorarekin erditik. Erdibitu du. Brontxan askanengo egurrien, egur batea jakin dugu pasengo arala. Justo erditi bera, zabaldu injaz barrurentz, eta klaro, egur gehiago hartu dozt, da horren kostaitxe esan gehiago bati, da behi urten dago solo dize. Amasei. Zenbat? 16 kiloko pisua lortu dute gorriek, 15 lortu behar dute. 100 gramo gora bera. 15,1. Emozioa nabaritzen da urdinek oraindik itxaropena daukate. Mozten ari diren serra honekin, agian lortuko ote dute 15 kiloko pisua. Oraintxe bertan jakingo dugu, Asier badoa berriro. Egurra pisatzera. Apa, bikote. Venga, Asier. 14,5. Bai. Vamos, Asier. Vamos. Gorriak orga hartu behar dute. Joan gara piseten, erdibi egin jot, eta falta beste kiloak endu bizan. Beste erdi egin jo justo, eta justo 14 behatxiren. Desafioan bezala, venga. Fardoz betetako orga hartu dute, helmugaraino iritsi beharko dute. Venga. Venga. Azken metroak. Lana amaitu da! Baserria saioko irabazleak, Asier eta Tania, zorionak! Maider! Telmo, gorriak! Gorriak! Unai! Zuentzako! Gorrientzako! Aita! Ni beti egon nahi arro, beti zate izan doi baserrikue, nire itari semie baserrien setan dako zu, bota fabrikera. Niri beti guzti izan daz baserrie, nire aitzek eta amake
ikasketak amaitxute itxidoztien elgu duten eitzen, beti honai oso harro, da hona etortien niretzate izen da ilusio itxela, neure saltxan nau, neure egunaroko lanati ez, da eure erizteko zetan demostra ezer, zebak izie danaen bot notela etxien, esperientzia izen da beste jende bat ezagutu, eta kaletarrari irekatzi, dana, azken baten, geuse asko gondi hemen baserrizen, da oso harro nau, danataz. Estoy orgulloso, Niretzat hau irabaztea amets bat zen, ez nuen inoiz, ez da nik, ez da nire familia, inor, pentsatzen nik hau irabaziko nuela, eta begira orain, non nago, tio. Ez da, itzela, Oantazu, No podía más. Bide ona? Finala esperientzie oso ona. Luzia gaur 10 bat emango nioke. Zateo aurrenetik bukaera unkarrak ikusiet. Eta pozin hau Luziaki finala jatzen. Nik bereina esangoet, emozionauko naiz. Urkirik gabe enintzan hemen egongo, kristolan indeu, eta horrekin nigo etxea. Ezin izan de birabazi, talde urdinaren gatik nahi genuen, jokin danderean gatik gainea. Ezin izan de birabazi, baino indako lan guztia haien gatik da. Jokin, Andrea, eta talde urdin guztiantzat, zuen gatik. Ai, tio. Puto joarea, orain, maitatzen dut. Jo, berriro, jo. Danak aitzi Telmo. Oso harro nahu egin jogun lanagaz, momentu txarrak eta honak egokiduz, baina usteot bizion hartinik eus asko ikasi duzela, ez bakarrik biharra, konbibentzize, alkarre respeta, eta bueno, ni oso harro nahu, ni itaz, baina berataz gehiago. Pena bat da galdu izana, ni neukan guztia eman dut, horrekin joten naiz etxea. Guztuin naiz, hoi da garrantzitsuna, da pozik nau nire buruarekin, ni eta zarro eta ona demostratzea etorri naiz, eta nik uste lortu indu dala. Baserriaren azken minutuak, oantxe bertan bizi ditugunak, esperientzia honek bukaera bat du, baina bukaera horretara heldu aurretik, zorionak, Asier eta Tania, zuek zarete baserriaren 2. edizio honetako irabazleak. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Gure txaloa zuentzat, benetan. Batez be, egin duzuen ibilbideagatik ez da erraza izan, eta gaur erakutsi duzuenagatik. Izugarrizko proba egin duzue, emozioz beterikoa, dena eman duzuela, biek gainera, eman dutela esan dezakegu. Tania! Amets, eske orain ez dut sinisten. Eta joarea jodut nik. Eta zu joduzu joarea. Bai. Hau, ona heldu zinenean, hau imaginatzen altzen? Ez. Nik esperientzia hau bizitzera etorri nintzen, irabaztea ez zegoen nire pentsamenduetan, eta orain eske... Oso urduri, zaude emozionatuta, unkituta eta pozik. Pozik ikusten duguna da baserritar hau. Asier. Pozik, bai. Oso pozik zaude. Hau nahi zenuen ba? Bai. Hau zen zure helburua? Bai, beti danik. Ametsa egi bihurtu de. Ametsa egixe bihurtu de, egia da. Irabazleak badaude, baina Luzia eta Aurki. 2. postua.
zorionak. Eskerrik asko. Zuek ez zarete galtzaileak. Onaino iritsi saretelako. Urki, ez da gutxi. Bueno, seiatu eta. Dena eman duzuela argi ikusi dugu. Bai Urkik eta bai Luziak ere. Luzia. Ni pertsonalki oso pozik nau nire bikotarekin, nire burarekin, oso harro. Eta oso pozik nijo etxea, egia esan. Bai, baina Urki pozik egoteko faltatzen zaion puntua hause izan da galdu duena. Eskate normala da. Normala. Nik kompetizio mundun da ibiltzen naizena naiz, eta orduan horako gehi hori izan ditut, eta, bueno, gehiago, eta, baina, bueno, bigarren nindare, ondo. Ondo, eta harro. Bai, harro. Pare jauna tokatu zait, gaur kristolan hain du, eta, bueno, beste urteateko ere, behakin eozein tokita juteko guztua. Urki eta Luzia, baserritik zer eramango duzue? Bueno, esperientzia hon bat, jende asko izautu deu, eta azken finean liskar bat beste izan ditu, baina azkenen hori denak konpondu dira. Eta, bueno, uste denak ondo bilik gehala, eta ez dakit, zu Luzia, zer esatez. Jende ikaragarria ezagutu dut, eta hori etxera eraman behar dut. Berezia, oso berezia izan da zuen ibilbidea eta egin duzuen lehiaketa. Adituok, Amalur, lehenik eta behin, urdinei zer esango diegu? Burua harro eamateko, eta lehian batek irabazten du eta bestik galdu. Kasu honetan zuek galdu zute, baina hala ere kriston lan ainta. Osea, horrekin gelditu, zorionak benetan. Eskerrik asko. Urki, txalo bat Urkiren zatere. Bai, basarriak sortzen dituen emozioak hemen etengabe ikusten ditugu. Jon, gorriek lortu dute, nik uste du lehiakide guztiek nahi dutena. Ametsa realitatea bihurtu da, zer esan nahi diezu? Bueno, aurrena zorionak bibikotei, hemen egoteko zenbait meritu lortu dituzue, bakizue baserritarrak behintzat, Asierrek esan duena, baserrian gauza lortzeko lan asko inbeharra dago, eta zuek hemen egoteko ere, ala induzue, zorionak biei. Eta, bueno, gorriei erakutsi dutela, ez? Tirabira gora, tirabirak bera, Tania gaur niri bentsat erakutsi dit, sufritzen ikasi duela, bukaeran zorionak eman dizkiot horregatik. Eta, bueno, Asierreri ere zorionak, bera nahi zuen helburua lortu du, lana bikain egin du, eta txapela zuena da. Eskerrik asko. Zorion. Irabazleak hemen dauzkagu, eta lehen esan dut, irabazleentzat sariak ere badirela. Lehenik eta behin, txapelak. Amalur, Jon, aurrera. Baserriaren bigarren edizioko txapelak Asier eta Taniaren zat, zorionak. Dure Tania. Txapeldunak. Eskerrik asko, nire lehena, nire bizitzan, Zorionak, Tania. Eskerrik asko. Asierrek esperientzia gehiago du, txapelketetan ere egoten delako ez dakitan. Nik ez dut Taniaren inoiz. lehen aldia izango duten. Bai. Ez dut inoiz hau ipini nire burua, baina, Baina begira ze ondo. Bai. Irabazlearen txapela, txapeldunak zaretelako. Zorionak, ez da sari bakarra, 6.000 euroko saria ere zuentzat. Amalur, aurrera. Eskerrik asko. Bueno, gustora, oain. Bai. Pak osoa jabeintzat, hemen daukago argazkia, hauesek dira, baserriaren bigarren edizioko irabazleak, txapeldunak, Asier eta Tania. Zorionak, Eskerrik asko. zorionak baita ere Urki eta Luziari, bigarren postuan gelditu zarete, baina ez da postu txarra, benetan. Bueno, familiakoak pozik egongo dira beti, etxera bueltatzen zaretelako, imaginatzen dut, ez? Bai. Uf. Bai. Baten bat zain izango duzue, edo ez? Taniak amoma. Bai, Amo? nire birramona, nire bizitza da. Nire ama. Bai, Bai. Zuek, irabazi duzue, 6.000 euroko saria, txapela buruan daukazuela, eurek bigarren postua. Dana daukagu? Ez, falta da maitasuna, familiaren maitasuna. Eta hemen daukazue.
Abuela! Tranquila, tranquila, hija. Mira. Amaitu da denboraldi honetako basarria saioko uzta. Bi mundu zeharo desberdinetako jendea elkartu da basarrian. Baina denek gogor borrokatu dute basarriako garaipen preziatua lortzeko. Gora bera eta tentsio momentu asko tartean joareak bazterrak nahastu ditu eta agerian utzi du basarritarren lehiakortasuna. Kaletarrek basarritarren alboan arrotza zitzaien mundu batean lan egiteko gogoa eta kemena erakutsi dute. Garaipena bikote bakar batek lortu duen arren, denek jaso dute inoiz ahaztuko ez duten irakaspena. Hau izan da basarria.